Lehenik eta behin, egunon eta eskerrik asko ona gerturatu zareten guztioi. Hemen elkartu gara zuei guztioi gugatik egin duzen guztiagatik eskerrak emateko. Hori da ekitaldi honen helburua. Ekitaldia agurra dantzatuz hasiko da. Jarraitzeko, jada pasa diren garaietako momentuak gogoratuko ditugu. Hainbat argazki bilduta osatu dugun bideo baten bidez. Ondoren musikaren garaia izango da. Hildo sentimentaletik jarraituz, gutunen banaketa egingo dugu. Eta azkenik, amaiketakoa egingo dugu. Buenos días a todos los que habéis venido en el día de hoy. Nos hemos juntado aquí para daros las gracias por todo lo que habéis hecho. Para ello, empezaremos bailando el agurra. Luego recordaremos todos los momentos que hemos pasado con un vídeo. Después llegará el momento de la música. A continuación os repetiremos las cartas que os hemos hecho. Y para terminar, tomaremos el almuerzo. Ekitaldiari jarraipena emateko, lehen esan dugun bezala, bideoarekin jarraituko dugu. Disfrutatu. Eki! Zenbat aldiz marraztuko nuke zure besoetan etorkizuna. Zenbat aldiz aurkituko nuke zure usainaren oroitzapena. Zenbat aldiz itxarongo nuke aurrez aurre egoteko itzordua. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Zenbat aldiz emango nizuke kafe bat hartzeko dudan denbora. Zenbat aldiz asmatuko nuke zurekin egoteko aitzaki bat. Zenbat aldiz entzungo nituzke zure ahotik gure istorioa. Egunak hobeak baitira zurekin batera. Ta elkartuko gara berriro gure betiko lekuetan. Zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak.
Zuentzat hitz batzuk esateko momentua da. Adi entzun eta ez ahaztu. Hasteko, zuek hemen egotea baloratzen dugula jakitea nahi dugu. Txikitatik, zuetako bakoitzak, gutako bakoitzari emandako gauza guztiengatik eskerrak emateko unea iritsi da. Eskerrik asko otordu bakoitzagatik, asetutako kapritxo bakoitzagatik eta gurekin sortu dituzuen momentu zoragarri bakoitzagatik. Gaurkoan, zuetako bakoitzak duen garrantzia omendu nahi dugu. Gaurkoan, zuek gure bizitzan bete duzuen esparrua omendu nahi dugu. Ez baita txikia. Gaurkoan, behingoagatik zuek zarete protagonistak. Queremos que sepáis que estamos muy agradecidos por todo lo que habéis hecho por nosotros desde que nacimos. Hoy queremos homenajear vuestra presencia en nuestras vidas, que no es poca. Porque no es poco lo que habéis hecho por nosotros. Y hoy, por encima de todo, toca agradeceroslo. Hoy, por encima de todo, toca que se cambien los papeles. Hoy, por encima de todo, vamos a ser nosotros los que os cuidemos, mimemos y amemos a vosotros, para al fin empezar a devolver todo lo que nos habéis dado. Hala da bai, gaurkoan zuek zarete protagonistak. Paperak aldatu baitira gaur. Gaur, gu izango gara zuek zainduko zaituztenak. Gu izango gara zuek maitatuko zaituztenak. Eta gu izango gara zuek mimatuko zaituztenak. Eskertzen hasteko, gugatik egin duzuen, egiten duzuen eta egingo duzuen guztia. Ez bai ginake garen pertsonak izango zuek gabe. Gu gaua bagara, zuek zarete argitzen gaituzten izarrak. Gu ilargia bagara, zuek zarete argitzen gaituen eguzkia. Eta gu zeruan egan dabiltzan txoriak bagara, zuek bidea argitzen diguzuen izarroxoak. Baina gu ez gara gaua, ez gara ilargia, ez gara txoriak. Gu garena gara. Zuek gugatik egin duzuen guztia gara gu. Beraz, argia gara du. Gure bizitza argiztatu baituzue jaio ginenetik. Eta hala egiten jarraituko duzue. Zeruko izar guztiak itzali arte, eguzkiak bere argia galdu arte, eta izarruxo guztiak desagertu arte. Eskerrik asko denagatik.
asko egin du bizkade golaztanetik, gabeko gauzutxura eziten du burutik, alkoholak eraman zituen hotxaren azpien tantak, bezoriontxu izan gara dora guztiontan. Galdu gotela, ez zara konturatu, gure haustu dela, zingo gora egiten zaita, bukaera onartzea, zuzoriontxu izatea, nire azken eskaria, dauka da luzea, izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez zure onuma. Dauka da luzea, izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez zure onuma. Inork ez dezala, maite izan zaitu dala. Eskaritza bihotza, idatziza talperi bat. Dauka da luzea, izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez zure onuma. Dauka da luzea, izan dira maitia, baina orain ere kantuak ez zure onuma. Beste gauza esan nahi dizkizu denbora gutxira, azkeneko urtetan niretzat gelditu da. Iluntasunez izan zinen nire egun sentia, aireratzeko behar nuen naiz egola da. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu dalako nire ondoan. Ziregi sentitzen naizenian agertzen zara, horatzeko non dagoen izan niten. Orain arte bidea batera egin dugun bezala, eskutik helduta sortuko dugu unibertso bat. Heldu da garaia eskertzeko eman didazun guztia, irribarre honenak esnatzen ditugu gaudenean. Zurekin batera berriz asmatu nahiko nuke bizia, maite zaitu galako nire ondoan.
honaino iritsita, gutunen banaketarekin hasiko gara. Una vez llegados hasta aquí, vamos a empezar con el reparto de las cartas.